Ibon da? Bueno, eseri, mila. Eseri, A ver, horrela. Ibon? Ibon? Bai? Ah, vale. Bueno, ya está, bukatu dugu. Ja, zer moduz. Bukatu dugula, ikusiko dugu. Ikusiko erantzuna, berandu, ekainako gehi. Ah, bai. Bueno. Zemu zaude? Azte... Nekatu pixkat. Nekatua. Bai. Bai. Nekatua, baina... ez luzi izan da. Luzi izan da. Bai. Bai, gero hori ikusi dugu, dosier guztik, eta horretan dosierrak, dosier medikuak eta gura aldekoa dira, baina gero bere izango duten, ez dakizu inoiz. Claro. Bai. Ondo zuek, ikan da? Bai. Ondo gea. Gaur urduri samar. Baina, bueno, normala da bezala. Zue, lasai. Eta ikusiko dugu. Bentsate, elementu mediku guztiak gure alde daude. Gero bere zela bakiko duten hori ez eta jenki baina. Bueno. Konbertzea, hori konbertzitzea, ikusiko dugu. Vale, hemen dagoan ere. Aurrengoan gaixo. Bueno, hemen gaude denak, hemen. Muxu Ibon! Pepi, Paki, Ama, denak. Bueno, gain, ezakit aldezun deskantzatu, baina, bueno. Ja. A ber, ba. Atzea junda, oain gaixo dago, baino beak onartzen junda, nola batxe. Eta jakitun da, zer daukan, zer datorkion, bere burua prestatu du, lan handi jain du, lan personal izugarri jain du. Baina goatzela zeate, diagnostikoik ez genunian, ze angustia. Izan, inferno bat izan zen. Behan hain gaizki ikusi, zertzun jakin gabe, inungo etzikutenian kaso ekiten. Kontatzen zuen, bakarrikan imaginatu patioan nola botatzen zuen bere burua lurrera, minakin. Bai. Eta hori, atzekila zer gertatzen zitzaion. Bere kideak eta garbitzen zioten dena, arropa eta ez. Zenbat aldiz pentsatu dugu, Bai. ja burua ez okala ondo, zenbat aldiz aldatzen zuen gauza bera, behin da berriz. Urrengo deian, urrengo egunean gauza bera, eta atzo erantzun genion hau, eta ja gure artean gero esaten genuen, ze pasatu da. Jakin behar zuen jakitea. Oain iruditzi zait jasan ezina. Bai, pasatu diren. Jasan ezina. Sinestezina zen, horrela egonda, nola ez zuten ospitalera edo ateratzen ez, edo zerbait egiten edo. Hori ja zen, nik ezin nuen ulertu egiten. Zen bateri deitu besteari, ezin dugu egin ezer, Madrilera, joan ginen bitan, han hitz egitera, ja. Eta ezin lortu ez.